hizkuntza, kultura eta kirola. Eta bere baitan, hezkuntza, kultura, unibertsitatea, kirola eta ikerkuntza. Marian Bilbatua. Bakoitzak bere bizitza propioa izanik, erabat lotuta dauden hiru eremu dira hezkuntza, kultura eta kirola. Heziketa prozeso individual zein kolektiboaren ezinbesteko atalak ditugu hirurak. Eta horretaz gain, ongizatearekin erabat lotuta dauden eremua dira. Hezkuntza, ezagutza eta baloreen sorburu. Eraikitzaile eta transmisorea. Kultura, sormen, ezagutza eta gozamen individual zein kolektorako bidea. Kirola, gozamenerako, sozializaziorako eta identitate kolektiboa sendotzeko tresna. Hezkuntza, kulturaren transmisorea. Kirola, kohesiorako bide. Hirurak heziketa integralaren osagai. Herri zein herritarron garapenak heziketa sendo eta integrala behar du. Eta gure helburua, ardura personal eta kolektiboan, elkartasunean, parte hartzean eta justizian oinarritutako heziketa prozesu integrala sustatzea da. Heziketaren ikuspegi hori da Euskal Herria Bilduk darabilena. Herritar euskaldun, eleanitz, aske, parte hartzaile, autonomo, sortzaile, kritiko eta ekintzailez osatutako herri askea lortzeko. Bide horretatik, hezkuntza sistema propio eraikitzen hasteko konpromiso hartzen du Euskal Herria Bilduk. Aukera berdintasunean oinarrituta, ikuspegi integrala izango duen sistema, publikoa eta berria, Euskal Herriaren beharretatik abiatu eta osatuko dena, aurre hezkuntzatik hasi eta unibertsitateraino iritsiko dena. Bere baitan, hezkuntza formala, ez formala, arautua eta ez arautua bilduko dituena. Euskal Herritik eta Euskal Herrirako sortutako kurrikulum propioa izango duena, eta Euskal Nortasun ardatz inklusioa bermatuko duena. Kulturaren eremuan, berezko eredu berria eraikitzearen aldeko konpromisoa hartzen dugu. Euskarazko kultura lehenetsiz, kulturartekotasuna aberastasun bide gisa ulertuko duena, eta kultura herritik sortu, eta herrito erron, zerbitzuan jartzeko bitartekoak ziurtatuko dituena. Kirolaren eremuan ere, eredu berri bat sortzearen aldeko konpromiso hartzen dugu. Egungo ikuspegi kompetitiboa gaindituz, kirola heziketa prozesuaren parte garrantzitsu gisa kokatuta. Kalitatezko kirol praktikarako sarbidea, eta kirola praktikatzeko baldintza duinak herritar orori eskaintzeko konpromiso hartzen dugu. Kirol praktika sustatuz, maila, sexu eta adin guztietan. Bizi kalitate honeko gizarte kohesionatu eta osasuntsua erdiesteko helburuarekin. Horretarako gaur eguneko marko legislatiboa gaindituz eta garatuz. Eta bitarteko ekonomiko, humano zein ezagutzazkoa gain eskainiz. Eta bide horretan, eredu berri horietara eramango gaituzten erabakiak, kultur, hezkuntza eta kirol eragileekin batera hartzeko konpromisoa bereganatzen du Euskal Herria Bilduk.